Osasun publikoaren defentsarako herritar plataformek deituta apirilaren 18an Bilbon, Gasteizen eta Donostian 3 manifestazio burutuko dira okerrera doan osasun sistema publikoa defendatzeko eta benetako neurriak eskatzeko. 60 elkarte baino gehiago babesten dute deialdia. Sindikatuen artean ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT, SK, Esteilas, CNT eta CGT. Alderdi politikoen aldetik, EH Bildu, Podemos eta Sumar mugimendua. Gainera, Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua eta auzo, ingurumen, kultur eta osasun arloko profesionalen elkarteak eta elkarte feministak ere. Osasun sailburuaren hitzetatik eta promesetatik urruz, babes, zabal eta anitz honek adierazten du Osakidetzaren egoerak nabarmen okerrera egin duela. Itxaron zerrenda onartezinak, mediku langilerik gabeko zentroak, privatizazioak, aurrekontu murrizketak, aldi baterako enplegu orokorra, lan karga gehiegizkoa eta lehen mailako arretaren ondatze progresiboa besteak beste. Narriadura honek herritarren gero eta nahigabe handiagoa sortzen ari da eta baita aseguru pribatuen gorakada ere. Osasun sailburua ahalegintzen da kudeaketa itxura desberdina erakusten, baina egia esan bere kudeaketak berdintsua izaten jarraitzen du. Gardentasun falta, herritarren parte hartzerik eza eta langileekiko elkarrizketa falta, baita erantzukizunik eza ere. Iraungitako txertoekin ikusi den bezala, adibidez. Horren guztiaren arduradun nagusia izanik, dimisioa aurkeztu beharko izango zukeen kontseilariak. Karguan duen zeregi nagusia prentsan agertzea izaten da, gero betetzen ez dituen gauzak agintzeko. Haurdunaldiaren borondatezko etenaldiaren kasuan bezala. Edota osasun itunaren inguruan adostasun sozialaren irudia erakusten saiatzea. Manifestazioei emandako babesak islatzen duen bezala. Adostasunik ez dagoenean. Osasun sailburuak gure osasun sistema publikoaren egoera gero eta larriagoari aurre egiteko borondaterik ez duela ikusita, apirilaren 18an kalera aterako gara berriro. Osasun sistema publiko, sendo, unibertsal eta kalitatezkoa defendatzeko eta agerian usteko osasuna eskubidea dela, ez negozioa. Mobilizazioen ordutegiak hauek dira. Bilbon, bihotz sakratuan eguerdiko 12etan. Gasteizen, Bilbao plaza eguerdiko 12etan. Eta Donostian, Bulebarrean, arratsaldeko 5etan.